Kaixo, Leire Betegi naiz, Zarauzko Montolibertiako irakaslea, eta bideo honetan nola egin hirukordako txirikorda ezberdinak erakutsiko dizuet. Materialaren prestaketa. Eskulehorgailua, hilerako plantxa, orrazia, eskuila laua, eskuila borobilak, pintzak, esprai lehorra, esprai ezea, langargailua urarekin, hilerako gomak, gantxoak eta urkilak. Hilaren prestaketa. Eskuzko lehorgailuarekin eta eskuila borobilarekin lehortu eta orraztuko dugu hilea. Ondoren, plantxak pasatuko dizkiogu. Txirikorda arrunta. Hartu dugun hile sorta hiru kordatan banatuko dugu. Eskuineko korda, erdiko kordaren gainetik pasatuko dugu, erdian uzten dugularik. Ondoren, ezkerreko korda, erdiko kordaren gainetik pasako dugu, erdian uzten dugularik eta horrela jarraian. Hiru kordako txirikorda itsatsia. Hartu dugun hile sorta hiru kordatan banatuko dugu, eta txirikorda arrunta egiten hasiko gara. Kasu hontan, bai eskuineko eta bai ezkerreko kordari hilea eransten joango gatzaizkio. Alderantzizko hiru kordako txirikorda itsatsia. Hile sorta hiru kordatan banatuko dugu. Eskuineko korda, erdiko kordaren azpitik pasako dugu, erdian uzten dugularik. Ondoren, ezkerreko korda, erdiko kordaren azpitik pasako dugu, erdian uzten dugularik. Urrungo pausoan, eskuineko kordari hilea erantziko diogu eta erdiko kordaren azpitik pasatuko dugu, erdian uzten dugularik. Ondoren, ezkerreko kordari hilea erantziko diogu eta erdiko kordaren azpitik pasako dugu, erdian uzten dugularik. Eta horrela jarraian. Txirikorda arrunta egiten hasiko gara. Eskuineko korda erdira pasatzen dugunean eta ezkerreko korda erdira pasatzen dugunean, eskubian gelditzen zaigun kordatik hile xerlo bat aske utziko dugu. Ondoren, eskuineko korda erdira pasako dugu eta gero ezkerrekoa. Berriro ere, eskuinean gelditzen zaigun txirikordatik hile xerlo bat aske utziko dugu, eta horrela jarraian. Bukaerara heltzen garenean, gomatxo bat jarriko diogu, esprai leharra botako diogu, eta geure behatzak pasako dizkiogu hile xerlo askeetatek. Gortina itxurako txirikordakin eginiko mototxa. Buru gainean kokatuko dugun mototx bat egingo dugu hile guztiarekin. Ondoren, gordina itxurako bost txirikorda egingo ditugu. Goma jarriko diegu eta espraia botako diegu aske utzitako hile xerloei. Ondoren, txirikordaren punta ireki eta alde batetik 2 mm-tako hile xerlo bat hartuko dugu. Eta bestaldetik, goma mototxeraino jaitsiko dugu. Bukatzeko, gantxo edo urkilarekin lotuko dugu. Desegindutako txirikorda. Txirikorda arrunta egingo dugu oso flojo. Ondoren, goma jarriko diogu eta behatzarekin deseginduko dugu. Desegindutako txirikordekin egindako mototx basua. Buru osoan desegindutako txirikordak egingo ditugu. Ondoren, bat bestearen gainean ipiniko ditugu eta gantxo edo urkilekin lotuko ditugu. Horrela, mototx basuen lortzen dugularik. Laburtzeko, prozesuaren urrats nagusiak aipatuko ditugu. Lehen urratsa, materialaren prestaketa. Bigarren urratsa, hilearen prestaketa. Hirugarren urratsa, txirikorda arrunta. Laugarren urratsa, hirukordako txirikorda itsatsia. Bosgarren urratsa, alderantzizko hirukordako txirikorda itsatsia. Seigarren urratsa, kordina itxurako txirikorda. Zazpigarren urratsa, kordina itxurako txirikordakin eginiko mototxa.
Zortzigarren urratsa, desegindutako txirikorda, behatzigarren urratsa, desegindutako txirikordekin eginiko motot basua.